21. ipuina. Otsoa, azeria eta tximua. Auzi bat jaikizan otso eta azeriaren artean. Otsoak egosten zion harrapatu ziola berak jateko zeukan bildotsa. Azeriak ukatzen zuen. Nork erabaki zuzen herrieta edo eztabaida hau. Bilatu zuten horretarako tximua. Entzun zituen honek bataren eta bestearen esan eta agiriak. Etzekarten testigu edo ikuslerik. Eseri zen bada tximua aulkian eta eman zuen epai edo sententzia hau. Biok zarete lapur ezagunak, eta inork ez daki nor den gezurti eta gaiztoena. Ez du otsoak ekarri bere esanaren agiri edo probantzarik. Bere esan hutsa ez da asko sinestuna izateko, eta lege zuzenetan ez zaio sinesterik ematen. Bestetik, azeriak ukatuko zuen ohostu balu ere. Hala, zaudete bakean, eta honemesterekin bukatu bedi auzi hau. Bada, biok gelditzen zarete burua garbitu gabe eta saio gaiztoan. Ipuin honek dio, gezurti eta lapurrek ez dutela izan behar sinestunak. Gaiztagintza eta okerkizunetan hartua, dala gaiztagin eta okertzat ezagutua. Gizon egiazale eta bestetik zuzenak, guztia daukatela eginda sinestunak izateko. Gizon gaizto eta lapurra, guztia gezurra.